Oiana eta Maider. Amona ez da fio, baina pasatzen utzi dio azkenean. Agatek aurrera egin eta Amonaren pisuaren usaina aditu du. Urte eta erdi baino ez da igaro Amona ona etorri zenetik eta hala ere, bere aurreko pisuko usain bera garatu du denbora tarte honetan. Eltze usaina, etxeko zapatilen usaina. Pisu tutelatua da Amonarena, zaharrentzako bakarrik. Atezain bat dute 24 orduz. Txandaka lan egiten duten 4 atezain, hobeto esan da. Erresidentzia batean egotearen humilazioa saihestearren. Apartamentu tutelatu hauetako bakoitzean alarmak daude. Aitona Amona hauetako bat ondoezik jartzekotan abisua eman dezan. Argi gorria logelan. Argi gorria bainugelan. Argi gorria egongelan. Beti eskura argi gorria. Egunero jotzen dute alarmek atezainen bulegoan, eta ez da inor ondoezik jarri delako. Hori ez da ematen duen bezain ohikoa. Baizik eta nahi gabe jotzen dutelako zaharrek. Hautsa kentzen ari nintzen. Nahi gabe zapaldu dut. Nahi gabe edo hori esaten dute. Habitat Katixa Agirre. Argi gorrizien etxien bizizara Oiana. Zure geriek, egongeriek, komunek, argi gorri bateko, eta tu zarra zara eta etxe horretan ez dago entretenimentu askorik. Espada, nosien behin argi gorrize zapaldu, eta atezain gaztiek, etortie baino. Eta hori da Maider, txe tutelatuetako atezaine. Eta gaur Maider, Oianak, 3. bider edo jo dago, isotutzu argi gorrize, oen zara, eta Oianak, bere burue emendeko testeko zarranaz, esnaz, esan aldot, burutik pasetan jatan dana zu gaztiezarelako eta niez, jolas horretan horrek izaitu, ez detarte baten.